agian argazki bat egongo da. Baina argi diogu, gure apustua ez da argazkien apustua. Gure apustua sekuentzia osoa da. Eta sekuentzia horrek argazki guztiak, egun guztietako argazki guztiak behar ditu. Ezkerreko, euskaldun sentitzen dena, transformazioaren alde, eraldaketa sozialaren alde dagoena, abenduaren 20an, burutik pasatu behar du, bihotzetik datorrena eta erabaki. Eta erabakia, gure ustez, izan behar da, botoa ematea. Hemen, jokoan dagoena, Euskal Herriaren eskubideak dira. Eta Euskal Herria, guk amesten dugun Euskal Herri hori, guztio gara. Bilbotarrak nola ez, bizkaitarrak, arabarrak, gipuzkoarrak, naparrak, lapurdikoak, zuberotarrak, benafartarrak. Baina beste behin ere, Euskal Herria bildu da, herritar horiek guztiak proiektu bakarrean biltzen dituena.